Dorretxe bat egon zen Leguizamon izen eukana. Dorretxea bazan berbada gente importantea guana, eta, bueno, arkue bai interesante eukan, 1500 edo barregoikoa tarte horretakoa, bota zen, eta arkue da hori desagartu indire. Horren hori gonzan lekuen, eta Kanposato Zarra gonzan lekuen bain zinean herriko igerilekoak. Gero beste bat dago Dorretxe izenagaz dagoena, eta dago justo areatzeko azkenengoa zenireko bidean. Ungunaga esaten dugu, baina Urgunaga Dorretxe. Badeko elementu, bueno, interesante batzuk, ez? Hori ondino egon dago? Bai, egon dago. Beti izan nire joan da, Purbekarpoko urrunguko zubie pasote, ezkerreta dagoenan errekan ondondoan, hori bai.